antolakuntzako graduko koordinatzailea, gaur egun koordinatzailean hor konzueta itatasun baimenakin dago, osake nik txanda hartu dut, da saiatuko naz. Alden ine zure zalantza guztiak saltzen, bai? Saioa zatituko 3 zatitan, zati honetan erakutziko apur bat, bideo txiki batez, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko Ingenitzako Fakultatiaren gauza garrantzitsuenak, inungazen eta ze gauza aipatzen ditugun, eta gero ingo naia zuzenian antolakuntzako graduko da. Aurkezpen bat erakutzi, eta batuko bideo txiki batekin gure finantziazio programa aurkeztuaz. Bai eskatuko notzuen, sortze jatzuen galdera guztiak bateko idazten dokotzuen txat horretan. Bai, orduen, pertsona asko gara ez du mikrofonuak zabalduko, baino bai, fan, aldan einean, ero okurritzen jatzuen momentuan idazten txatian. Agora ibiliko da irakurtzen, ibiliko naz irakurtzen, eta ia bision artean, argitzen gauen zalantza guztia. Bai, orduen, ni bai hor, eskatuko notzuen favoria, animatzeko galderakin. Vale? Espadaz, gu saiatuko garena da, aurreko jardunaldietan eukitxun galderak, ero sortzen dien zalantzak argitzen. Vale? Orduen, esan bezala, orkestuko dutzuet, bideo baten bitartez Mondragon Unibertsitateko ingenieritzako fakultadiak eta ezaugarri garrantzitsuenak, bai, orduen, erakutziko dutzuet bideo txikitxo batekin, espero dut ezagotia arazo teknikorik. Ikusi duzu moruen, da aurkezpen txikitxo bat ingenieritzako fakultate eta gure hezkuntza ereduko ezaugarri garrantzitsuenarekin, bale? Orduen ikusiko duzu antolakuntzako graduaren aurkezpenien errepikatu egingo diesen gauzak diesela, eta beste ibarek hasiko gare aurkezpenarekin, bale? Eta esango dutzuetena, saiatuko naz erakusten esplikatzen da, zer dan antolakuntzako gradua, zertara dedikatu genken, eta ze ezaugarri garrantzitsu dakar, bale? Eta komentatu dutzueten moruan, mesedez, okurriru einian fan idazten galdera guztiak, mesedez, bale? Orduen, ezaugarri. Ikusten duzu ez. Lehengoko galdera izango litzatekena, zein dan industria antolakuntzako ingenieriaren perfila, bale?
esan beharra daukuna da, gu gero antolakuntzako ingenieruak, egiten gauena da, bai jarduera industrial eta bai zerbitzu jardueretan gauzak hobetu, bai, zertarako, lehiakorragoak izateko, egonkortzeko, eta gauzak era simple baten esan da, emaitza hobiagoak lortzeko eta gauzak hobeto egiten. Bai, horretarako, bueno, graduko 4 urtietan ziar, zelan zen gau, teknika, metodo, erramintza, eta abar ezberdinak, hori efikazia eta efizientzia maila lortzeko. Orduen, guk esan ginkena da, egiten gauena da, bueno, esplikatuta bestera batera, guk deukuna da, kaja erramintza bat, eta saiatzen garena da, kaja erramintza horretara 4 urtetan zier, erramintza ezberdinak sartzen, ezagutza ezberdinak sartzen, biharko egunian, edo zein arazoren aurrian egoten bazaie jakiteko. Ze erramintza erabili behar dan, ze metodologia erabili behar dan, eta beti efizientzia eta efikazia hobeagoa ero emaitza hobeagoa lortzeko. Orduen, gure lana da gauzak hobetzia eta lortzia excelentzia maila altua. Horretarako oso garrantzitsua, gure perfila izen behar da perfil bat, ekipoak landu eta lideratzen dituena, eta bebai, erabakiak hartzeko abilezia daukona, bai? Eta ez da erabakiak hartziagatik, esan nahi, ni atrebiruan eta erabaki ezberdinak, ero askar hartzen dut, ero baizik eta, izen bizaia, antolakuntzako ingenieri bat, izen behar da gai, ikuspegi orokorra eukita, eta jakinda, ze situazio eta ze egokitzapen maila, bai teknologia aldetik, bai eraso aldetik, erabakiak hartzeko, eta horretarako oso garrantzitsua da, zelan jasoten gauen datuak, eta zelan datu horrek iakatzen ditugun informazio. Bai, orduen, ikuspegi orokor batekin izen behar garena gai da esateko, ostras, gure enpresan beharko gauen itia hau, eta erabakiak hartzea. Bai? Eta beti, hori, bai metodologia eta bai erramintza horretan oinarrituta. Bai? Txoine? Behar dut, levantado la mano. Ez dakit jaso dauen jasotian ren, ero jaldera basakan, ero... Txin segundu bat, Zabez jarraitu egin. Gero ingu ez delan. Orduan. Perfila erakutsi eta gero, komentatzia, ez? Hemen, agertzen dira adibidez, ingenieritzako espezialitate ezberdin batzu. Zertarako erakusten du kotxe antzeko, erakusteko apur bat, zertara dedikatzen dien beste ingenieritzako beste espezialitate batzuk, eta zertara dedikatzen garen antolakuntzako ingenieruak, bale? Hor ikusten duzuek kotxe bat, eta agertzen da adibidez, guria izango da azkena, espajatzu importa. Agertzen da adibidez, diseinu industrial eta desarrollo de produktu, bale? Zertara dedikatzen diez ingeniari horrek, normalia izaten da, kotxea ergonomikoa egiten, estetikoki polita, hori, esperientzia, ukitze, goxo, leun eta abarrak, sentsazio onak eukiteko. Zertara dedikatuko litzateke adibidez ingenieri informatiko bat, informatikoki elementuak diseinatzen, implantatzen eta programatzen, bale? Eta elektroniko bat zetana dedikatuko zen, berdina, ez? Parte elektroniko guzti hori diseinatzen, egiten eta programatzen bebai. Ingenierio mekaniko bat zertara dedikatuko zen, kalkuluak egiten adibidez, ze vibrazio jasan barko zeubien errubera horreik, ze vibrazio jasetan daubien balastak, ze struktura, ze milimetro, ze diametro kibi daubien strukturak apurtzeko, ero torsinua zenbat aguanta bi daubien, eta galderi esango litzateke, zertara dedikatzen gare gu antolakuntzako ingeniaria. Bermatzen guztia eta guztiok ondo egiten dituztela. Bai? Gure lana zein da? Proiektua hasten denetik eta bukatzen denera arte, ongi fatea. Ongi fate horretan ze esan nahi dau? Guk azkenian, hartzen gau parte. Produktua konsegitzen denetik, ero ideia dauen sortzen den momentutik,
zuen etxietara, ero gure etxietara heldu bitartia. Vale? Orduen, hemen, baliokate guzti honetan, guk edozein zatitan hartu genke parte. Bai, orduen, nun hartu genke parte, ero zertan dedikatu genken gure denpora, adibidez, guk iten duna da planta produktiboa, nun fabrikatu behar den planta produktiboa diseinatu, zenba makina behar ditugun, ze pertsonak behar ditugun, ze layoutero, ze distribuzio eukibidauien makina horrek, materiala nun erosi bigauen, nundik ekarri bigauen, zenba material ekarri bidan, ze fidagarritasun maila eukibidauien makinak, zelan bermatu fidagarritasun maila hori, kalitate, zein da bezeroak behar dauen kalitate maila, zelan bermatu geinke eta zer erramitza erabili geinke kalitate hori bermatzeko, bai? Zelan behin produktua eginda ditugunean, zelan zabaldu eta zelan distribuitu bai, sekate distribuzioetan banatu, ikusten duzuen moruan, aspektu ezberdin askotan egin geinke. Horretarako zeiten du lau urtietan zier, horra gertzen dien horri die batzuk, bale? Horra gertzen dien metodologia edo erramintzak ikasi, bale? Zertarako, edozein baliokate horretan arazoren bat euki eskero, erramintza horrek inguzkuna da, efizientzia maila hobetu eta excelentzia horretara eta bebai, lantzen gauena da, proiektu, azkenean hau baliokate hori, proiektu bat balitz, zelan kudeatuko litzateke proiektu hori hasieratik eta bukaeraraino. Bai, eta bebai, hori, kalitate sistemak, ISO eta abarrak bermatuta. Bai, orduen, uste zuen moruan da ingenieritza bat, dedikatu geinkela aspektu arlo ezberdin askotan eta gauza ezberdinak egite. Baina beti, efizientzi maila hobiauak lortuz. Lortzeko asmoa. Eta, bueno, hori die, galdera batzuk moruan, izango garenak gai erantzuteko, lau urte horreik, ero graduko lau urte horreik pasa eta gero, ez? Zer produktu ekoiztu behar dugu, zer da bezeroak behar duena, produktu horretarako zenbat unitate saltzea espero da, beste referentzia bateko zenbat sartu behar diez, zelan produzituko dugu guzti hori, zein da produktu bakoitzak duen balioa. Ikusten duzue, hemen galdera asko egongo litzatekeela, eta hemen berdina, ez? Esan gauna, ez? Makinak ze baldintza euki behar dago ekoiztu ahal izateko, baukie fabrikatzeko kapasitateri, bai ala ez. Kalitate maila bermatzen dituen kapasitatea baditu, ala ez. Ikusten duzu, ez? Makina egokia da. Hemen erabakitzen gauna da, zein fabrikatu behar dagoen, ze makinatan egin behar dagoen, ze materialekin, ze kalitatekin, bai? Hobetu eta optimizatu, berdinen nola minimizatu daitezke makinen geldialdia, nola murriztu ditzakegu akasen produktuak, nola ikusten duzu, ez? Guztia dago erlazionatuta arazoa konpontza aldera eta gauzak hobeto egitea. Eta horretarako, guzti hori, kompetentzia guzti horrik edukitzeko, hori trasladatzen du ikasketa plan batera, ez? Ikasketa plan hori izango da lau urtetakoa, lau kurtsotako hauetu zen da. Bai, eta jarri gauna da, ikasketa plana, ez ikusteko ikasgai bakoitza, baizik eta ikusteko, gure hezkuntza ereduko aspektua aipagarrienak ero garrantzitsua. Horri ikusten zuen moruan lehenengoko kurtsoan, agertzen da proiektua zeilero, bideuan be komentatu da, gu deitzen zau PBL Project Based Learning-ak, horrek die zeilebetero kurtso guztietan, eukiko daue proiektu bat iteko. Izaten da taldekako proiektua, eta klasiak eten iten di. Eukiko daue periodo elektibo bat, gero klasiak eten iten di, eta dedikatuko diez PBL-era ero proiektu. Eta proiektu hori normalin izaten da arazo bat, eta arazo horrek eukiko daue erlazioa semestre horretan ikasitako, ikasgaietan ikasitako gauzekin. Orduen, hartzen jadutzue arazo bat, reto bat, eta zuen lana izango da ikasgaietan ikasitakoa aplikatuaz, arazo horri bat. Eta komentatu dutzueten moruan hori zeilero izango da, kurtso guztietan. Orduen, horren iraupena be, segun edo zen mailatan, ezberdina litzateke, lehengoko mailan diez, 4 aste gutxi gora bera, bigarren maila izango lirateke 5 aste, eta hirugarren mailan 6 bat aste. Hori aldak, ez da beti fijua, baina gutxi gora berako olako zerbait izango litzateke. Orduen, izango da klasia bukatu eta dedikatuko ginateke proiektu.
Lehengoko maila horretan behi jarrik gauena da irakaslegoarekin kolaborazio, bale? Gure hezkuntza eredua da ikaslearekiko gertutasuna eukitia, bai? Saiatzen garena da, edozein arazoren aurrian, edozein gauzaren aurrian, ikaslearen gertu egotia. Bai, orduen, horretarako egiten gauna da, lantaldetan banatzen gare, eta 6 hilero bakoitzean egongo dana da lantalde bat deitzen gauna gu, bai? Non egongo dan lantaldeko koordinatzaile bat, eta gero egongo dana da, irakasle bakoitza. Bai, orduen, lantalde hori da arduraduna, semestre horretan egiten den dana, ondo itia, eta arazoak egoten badiez, arazo horrei ebazpena emati. Vale? Eta horretarako egoten da buru badala semestreko koordinadoria, eta bera da, bermatzen dauna gauza guztiak ondo doiezela, planifikatutako erata. Vale? Orduen, hori da gure ezaugarritako oso garrantzitsu bat, bale? Zuen ikaslearen alik eta gertuen egotia, bai? Eta gaur egunean apurtu bat zailo. Bigarren mailan eta gehien bat antolakuntzako graduan, animatzen gau ikasleak lan ikaste partekatzen, formazio dualien hastia. Horrek zesan nahi da, animatzen gauna, ondo normal doiesen ikasleak, lanian hasteko, bale? Lanian ikastia esan gure da, baina gozaguna klasia gain, 4 ordu lana, bale? Normalian izeten da, inguruko enpresetan, gehien bat distantziagatik, bale? Ezin gaulako denpora asko galdu kotxean, izango litzateke 4 ordu lanian eta gero 5 klasia, bale? Beti ahaztu iten jat, ate irekitan beti normalian ahaztu jat, baina, 500 eta pikuko beka batekin ero, baina guretzak garrantzitsuena dana da, antolakuntzako ikasliak hemen ez dakie, ez dauku mekanizatuko tailer bat, bale? Ez dauku diseinuko tailer bat, baizik, eta gure tailerra enpresak diez, bai? Guk hemen aplikatzen, erakusten ditugun metodologiak benetan gero enpresetan aplikatzen diez, bai? Orduen, arrazoi horregatik saiatzen ganena da animatzen bigarren mailan ikasle joateko enpresetara, dakigu dala, denpora aldetik, nahiko ez larri baizik eta estututa ibiltzen zaiela, baina egia da, lanian iten dozuen denpora, han ikusten dozuen guztiarekin, gero klasian ikusten dena askoz bat. Bale, orduen, ikusiko duzue bigarren mailatik aurrera animako gaula. Aurrera duitenaz, prozesua esplikuko dut apurra, bai? Prozesua zein izaten da, normalian enpresa jartzen diez gurekin kontaktuan, eta zeratu izkue, behar gau ikasle bat, iteko hau, eta orduan gu goiaz ikaslera gure komunikazio bideen bitartez, eta esaten gau ikusi, enpresa honek dauko interesa ikasle bat hartzeko. Orduan eskatzen gauna, interesatuak, mesedez, bialdu kurrikuluna, kurrikulun hori bialtzen gau enpresetara, eta enpresek egiten daue selekzio bat, eta aukeratzen daue ze ikasle gure dabien lan ikaste partekatze horretan hasti. Vale? Egiten jaten gauza pangonaz esaten, baina berriz eta behin eta berriz esaten, bezez galdetu gauzak, bale? Eta hirugarren maila, hirugarren mailan ezaugarrietako, gure ezaugarrietakoa da mugikortasuna, bai? 5. seileko horretan, hirugarren mailako lehengoko semestre horretan, gure ikasleak paten diez atzerrira, eta bebai semestre horretan, atzerriko ikasleak etortzen diez gure unibertsitatea, bale? Esaten gau, dela, elkartrukatze semestria. Horretarako, semestre hori guztia ingelesez da, bale? Kanpoko ikasleak be ona etortzen. Orduen, batzuk biziko daue esperientzia atzerrian, eta beste batzuk biziko dauena da, arrasaten, baina atzerriko jenteakin etorritako esperientzia. Bale? Orduen, bebai aurreratu itenaz, gure antolakuntzako graduan, kanpora doiesienak kurtsoko izeten da 125, bale? Eta falten diez, hirugarren mailan, eta gero izango dut moruan, 2. mailan. Nora faten diez, normalian guk arazo txiki bat dauku, konparauta beste espezialitate, gure ikasketa plana itxia da, bale? Orduen guk bialdu behar gauen unibertsitatera, euki behar dau ikasgai horrik oso antzekoa. Orduen, beti bialtzen du isa beti bialtzen du unibertsitate
berdinetara. Vale? Nora bidaltzen gau, Txekia, Finlandia, Mexiko, eta txiki esan dut, Polonia uste da. Eta, bueno, bat honen bat, Parrisa topetan, edo bat fan izan die Turkiara, baina orduan, bueno, izelik zerbait kanbiantia, baina normalia hori, Finlandia, Polonia eta Mexiko seguru izaten. Vale? Ezagutzueten moruan, laugarren maila, bueno, ezagutzueten moruan, laugarren maila da proiektuaren urtia, vale? Egiten dauen laugarren mailan horra agertzen dien optatiba lehenengoko bilabetian, hau iraila azaroa eta iraila urria barkatu eta azaroan jaten diez proiektua egiten normalian ehuneko portzentaio oso altu baten enpresetara. Vale? Egiten daue, azaro bitartetik uztaila bitartera proiektua enpresa. Bai, orduen 70 gradu bukaerako lanak. Kasu honetan, baldin eta ikasle hori espadau lanian lehenautik enpresa konkretu batian, gu gara erabakitzen gauenak ikasle bakoitza ze enpresetara doien, preferentzi inkesta batzuk beteta eta saiatzen garena da, kontutan hartuta zeintzu dien beharrak eta zeintzu dien enpresa beharrak eta beharra puztea egiten eta saiatzen guztia ondo enkajatzen, vale? Eta horrekin semina hoena da, eta bebai dago aukera, esan gauen moruan, 3. mailan faten die ikasle batzuk atzerrira, baina bebai dago aukera gradu bukaerako lan hori atzerrian iteko, vale? Normalian izaten diena da, hemengo enpresak, Euskal Herriko enpresak, produktuak atzerrian. Hor ja, ez dugu hain finkatu eta nora fango dien baizik eta da, enpresen beharren arabera, fango die kanpora. Txekia izen da destino bat, Indiara fan izan diez, leku ezberdinetan, vale? Fan idazten galdera, ze gradu bukaerako proiektu egiten diezen normalien, horra agertzen die batzuk, ez? Ekoizpen logistika sistemen diseinutako eta ekoizpen sistemen diseinu, distribuzio eta kudeaketa, logistika integrala, kalitatearen kudeaketa, zelan bermatu kalitate mailak edo hobekuntzak, mantenketak, kudeaketa sistemen ezarpenak, proiektu kudeaketak ikusten duzue, proiektu ezberdin, era tipo ezberdin asko egongo. Hemen jartzen dago, proiektuak enpresan 80%. Normalian gure ikasleak antolakuntzako ikasle nahi duten guztiak enpresetan iten dabe. Eta estoiezinak enpresara da, ikerketa lerro baten gure da biena jarraitzia, proiektu interesgarri bat ikusi da biena eta geratu dienak hemen egiten. Oinartian, suertia duku, ez duki dukun ikasle guztiak. Nahi izan duten ikasle guztiak enpresetara. Sortez, berdina gertatu jaku, oinarte, lan ikaste partekatzea eta dualarekin. Normalien, duki izan du beti behar gehiago ikasliak. Dugu enpresa, beharra daukiena eskatu duzkuena, baina ez dauku ikasle nahikoa enpresetara bidatzen. Eta, hau, lanpostu adibideak jartzen du, oso atrebirua garen, zergatik, porque dedikatuko zaie zuek nahi dozuenera, bale? Orduen hemen agertzen die epe laburreko adibidea, gehien bada ikusteko ze arlotara dedikatu zein. Kalitatea, erosketak, planifikazioak, etengabeko hobekuntzak, zentro teknologikoko ikertzaile, komertzialak, prozesu arduradunak, mantendu arduraduna, minifabrik arduradunak, eta hortik aurrera, zuek nahi dozuen dana, bale? Animauko gauena da, Gaudua bukatu eta portzentai bat lanian azten da erolar, lanian jarraitzen dago beto esatiko. Kudeaketa aldetik, uztailaren 3 arte eukiko duzue zen ematea, bai? Eta gure, esplikoko dut eta apur bat, zen izango nintzateken, onarpen prozesua, bale? Behin izkribatzen zaienia, dituko gauena da proba espezifikora, bale? Onarpen froga batera, bale? Froga hauek online izango diez, dauen situazioarekin ez du aurrikusten presentzialtasuna
egingo gauenik, bale? Orduen froga hauek online izango diez, ez diez, haber esplikatzen hazen, ez da zuen ezagutza neurtzeko froga bat. Da gehiago, bermatzeko gure hezkuntza eredura, ero gure hezkuntza ereduarekin bat zatozien ala ez. Da apur bat ikusteko, zein da gure hezkuntza eredua ikusten duzue proiektuak PBL-etan oinarrituta, gure gertutasuna, bai? Orduan ingo gauna da, froga ezberdin batzuk ikusteko, zelan alineetan zaien gure hezkuntza ereduarekin eta benetan dan espero dozuena, bale? Geringo jatzue beste galdera mota batzuk, bai? Eta baldin eta normalian ez dagoetin inolako arazorik. Ditzen dozuen, esango gauena da, aurre onarpena jaso dozue, eta bueno, aurre onarpena jaso dozue, eta gero ingo beharko zuzuena da, selektibitateko notarekin etorri eta matrikulatu. Noiz izango die proba espezifiko horrek, ero onarpen froga horrek, maiatzaren 28an, ekainaren 17an, da uztailaren 13an. Zagotzueten moruan online izango duz, bale? Eta, bueno, ikestakat, espero dut animatzia, jente pilo bat, galdera pilo bat itera, Bestelan ez dakat, beste bi gauzatxo esan eta aurkezpenarekin gatu iten, bale? Komentatzia, bueno, ez dala dana kasi eta ikasi, baizik eta, bueno, beste gauza batzuk dauku, bai, alde batetik biteri ikastetxe nagusia, non da gure residentzia ikasleak gelditu ahal izateko, eta bai biteri ikastetxe nagusiak sortzen, sustatzen dituen aktivitate soziokultural eta abarre gain, badukuna da gure kirol osasunet eta kirol zerbitzua, non antolatzen da bien txapelketak, non antolatzen da bien irtera, non eskietan faten diez eta abarrak, eta bueno, ikusteko dana ez dala ikasi bai, baina behin oso ondo pasau behar. Eta bukatzeko jarriko dutzuet bekabide finantzazio programaren bideo txikitxo bat, bale? Zuen. Honekin bukatu eta gero, bueno, zabalduko galdera txan. Edonor egin ahal izan dezan. Ikasturte honetan jada indartu dugu gure ikasteko finantziazio programa. Gaur egun daukagun planarekin konparatuta bikoiztu egiten ditugu planaren dimentsioa edo errekurso ekonomikoak. Ekonomiaren bilakaren ziurgabetasuna dela eta ikasketak finantziatzeko daukagun programaren baliabideak handitzea erabaki dugu. Mondragon Unibertsitatean ikasi nahi duen edonor egin ahal izan dezan. Ikasturte honetan jada indartu dugu gure ikasteko finantziazio programa. Eta krisiaren eragina pairatzen hasi dien familien eskarei modu personalizatuan erantzun. Galde erantzunen txanda. Bai, Anek galdetzen dau.
Ea inskripzioak noiz egin daitezkeen. Bozunik erantzun gotzet, Aitor. Bai, hobeto nagore, holan entzungo da beste. Vale. Vale, inskripzioak zabali daude azarotik, eta Aitorrek komentatu duen bezala aurkezpenean, uztailak 3 arte zabalik egongo da. Inskripzioa gure web horrien bitartez egin dezakezue, eta gure web horria webikoitz.mondragon.edu hor sartu ikasketak atalean, eta horreko duzue inskripzioko plataformara sarrera. Bai, beste galdera bat Josukin, bai? Badago aldatzeko, badago arazorik aldatzeko ikasketak lehengoko maila maituta antolakuntzatik energiara, edo energiatik antolakuntzara, oraindik ez dut argi zein aukeratu. Aukera bat dau, esan nahi dut, saiatu gare, oindala, zakitxe, igual faio egiten duzte fetxa, baina oindala 2 urte, 2 ikasturte, saiatu gintzena da, lehengoko maila alik eta aman komunena izatia, aldaketak sustatze ero erraste aldera. Vale? Orduen, egia da, egongo dala 80-90 bat, dana komuna bai gradu batetik beste gradu batera. Bai? Baina beste 20-10 hori egin beharko litzateke. Bai? Ez da inolako arazorik aldatzeko. Baina kontutan hartu behar dozuena da, ikasketa plan batetik beste ikasketa plan batera, agian ikasgairen, normalien izaten dien, 2 ikasgai ezberdinak izango liratekela eta horri biak egin beharko liratekela. Osa nahi dut, pentsau antolakuntza gradua hasten zarela, bukatzen duzu gainditze zudanak eta nahi duzu eskat gustatzen, ero gure dut aldatzea ekora. Orduan egongo da portzentai oso altu bat indakatzula eta konbalidagarria dana, izango da 80-90, baina igual egon like ikasgai bat ala 2 egin beharko lirateke. Ibaiek galdetzen dau, unibertsitatean sartzeko kontutan izaten diren selektibidadean hautazko irakasgaien notak. Eta, printzipioz, ez guk ez duk hartzen, gu bakarrik parte komun hartzen du kontutan, guk nota parte espezifiko horren nota ordez gure proba espezifiko hartzen du kontutan. Ez dakit horrekin erantzun dizudan, ero bestela galdetu lasain. Zalantza hori entendatzen. Eta Josu eskerrik asko zuri. Ikusten dut 15 pertsona hasiela nahi kotiletan. Galdetzen, dozuen dana. Ni hasiko naz. Bai, nahi badezu normalien entetzen den galderaitaiko bat, ea astuna izaten den lan ikaste partekatzean zauden bitartean, klasetako zama eta beste lanan zama batera eramatia. Erantzuna da beti bai, gogorra iten da. Baina egia da, gudekuna eta 10%-aiak aurtengua gutxi gora, bigarren mailako 40 inguru, 40 inguru, lan ikaste partekatzean ibiliko dira. Dala portzentai oso altua bigarren maila izateko. Eta 3. mailan ja 80 lan ikaste partekatzean egoten da. Da arrazoi ezberdina, bat da ezagutzuetena, ez? Azkenian, askoz, samurra ulertzen da, klasian emuten dana, zuk zure enpresan, ero lanian zaitzen enpresa horretan ikusten bauzu. Eta beste arrazoi bat da, enpresak hartzen daue erabat kantera egiteko, ez? Eta ikusteko pertsona baten evoluzioa, bai, 2. maila, 3. maila eta proiektua bertan inezkero, ez? Eta da, aukera bat enpresetara, enpresantzat barkatu, talentua erakartzeko, bai? Fitxatzen dut pertsona bat, 2. mailan, 3. mailan jarraitzen dunekin, proiektu egiten duen ere enpresan, eta holan ikusten dut, balitxo dagoen ala ez, eta gure duten nolak pertsona eukiti ala ez. Egia da, esfortzu maila oso altua dala, baina egia da bebai galdetzen motazu lan ikaste partekatzean, da zen ikasle guztieri, ez dut ezautu bat esaten dauenik ez dauela merezit. Sufriru iten da. Normalian ez da egoten aldaketan notetan, porque askotan pentsatzen da mina ez, eukiko do denpora gutxi hau ikasteko, notak jeitxingo diz, normalian ez da gertatzen hori. Normalian iten da biena da, hobeto aprobetxatu daukien denpora. Eta gauzak askoz hobeto ulertzen da bieta. Konzentrazio maila zen daukien denpora gutxio,
asko saltuagoa da, aprobetxamentua asko saltuagoa da. Duen, guk bigarren mailatik eta ikusiko zue ibiliko garena atletik, esateko hasi lan ikaste partekatzen, hasi lan ikaste partekatzen. Neiz eta gogorra izan, hartu behar dozuena kontutan da, ez dut esan, baina aprobetxo egiten du. Lehenengoko mailan klasiak die 7:45 ordu batetara. Gero izango zen, lehengoko mailan ez, lehengoko mailan lan ikaste partekatzea zagoan. Bigarren mailan klasiak die ordu batak eta laurdenetatik sitxerrietara. Izango zen, goizian, labordu lanin, paskaldu, eta korrika ordu batak eta laurden klasera sitxerriegat. Hirugarren mailan die klasia goizetik, 7:45 ordu batetara. Izango zen, paskaldu eta gero lanera, beste labordu. Eta laugarren mailan klasiak die atzalaz, bai, bakarrik 2 hilabetetan intensiboan ordu batak eta laurden sitxerri. Eskerrik asko, Ane, a ber. Bigarren batxilergoan marrazketa teknikoa egin ez baduzu zaila egiten da. Berdina gertatuko da kimikakin eta zelan hasten dan. A ber, igual baina ez da ez tozulako egin, baizik eta dau gentiai kosteta jakola gauza batzuk gehiago eta batzuk gutxio. Baina gu zerotik hasiko gara, bale? Bai kimika ez dauenakin, ero indauenak, ero ez dauenakin marrazketa, ero indauenak, gu zerotik hasiko gare, orduen, ez da goten arazori jarraitzeko, bale? Eta saia. Dualen zelan mota egingo zan. Gu dokuna garbi da, eta horregatik exigitzen gau, ordainsari bat horregatik, dizela 500 piku, izen behar dela zerbait garrantzitsua, bale? Orduen guk, obligatzen gauna enpresi da, gurekin, hitzarmen bat sinatzera, non 500 eta piku euroko ordainsari bat eukiko duzu. Horrekin bermatzen gauena da, egin behar dozuen lana garrantzitsua dela eurentzat. Zergatik diru bat kostatzen da bielako. Eta normalien itendan lana da, arlo guztietan, arlo ezberdin guztietan hartu zinkena, baina izaten diezen adiez, erramintia basikoen implantazioak. Ez dutu jarri bihar, erabaki estrategikoak diseinatzen, baina bai hasiko zaiena da, 4 kurtzo horreitan ikusiko zuen erramintia horreik aplikatzen. Baizelike zelula baten hobekuntzak planteatu, beste zelula baten bosteseak aplikatu, izelike prozedimentuak diseinatzen hasi, erosketa esaileko datua jasotzia, nahi dut, beti diez antolakuntzako graduarekin zerikusia daukien lanak. Eta gainera izaten diez lanak, zuei eskainitzen jatzuenak, eta gero zuek zai erabakitzen dozuenak gure dozuen hori itia. Baiziara, ez dakit txerantzu dut. Ibaie komentatzen da, zenbat plaza balde eta aurreko urteetan zenbat jente geratu da kanpoan. Ez da geratu inoez kanpoan. Horreko urtietan, euroko kurtsoetan, eukigauen antolakuntzako graduan eukigauen evoluzioa oso positiboa izan da. Aurreko, lehengoko mailako taldiak, errepikatzaile eta berriekin, 71 pertsona diez, orduen 2 taldetan. Lehengoko aldiz 2 talde intxo. Orduen, printzipioz, ez du mugatu bihar, pentsatzen gauelako, enpresen enpresek beharra daukielako. Orduen, gure erabakia oingoz da, ez limitatzia akzesua. Orduen, zatozien pertsona zatozela, guk aurre ikusten gau, 2 talde egongo liratekeela. Orduen, ikusiko gero zer gertatzen da, baina ez da egongo arazorik sartzeko. Ez gau limitatuko gu 2 taldetara fango gari. Bai. Gehiago. Zelan inoia gauza gaixaukin, Zan nahi dut. Zakin agore, COVID-ana komentatuko ero, zelan dabitzien edo? Bai, komentatu dezakegu. Zela ari dien ikasleak momentu honetan, egoera honekin lanean, eta... Bai, esan nahi dut, gu, lehen esan gau ez, eta esan dut zueto lan botatzu ekunia txikitxo bat, guretzat nahiko komplikatua da, zeren gure hezkuntza eredua gertutasunian oinarritzen da, bai, eta zuekin egotian na. Gaur egunean klase guztiak online dira, bale? Orduen izango litzatekena da, lehen ez hau zuet ez, dauko horarixoa 7:45 ordu batetara adibidez, 3. maila.
horarixo ero ordutegi horrein mantendu iten die, planifikazioa da berdina, baina klasian presentzialki egon biharrian online bitartez iten du da. Bai? Proiektua martxan jarraitzen daue, guztia martxan jarraitzen daue, baina presentzialtasun horre bai. Vale? Orduen, guztia egiten da online bitartez, plataforma, errekurso 15.000, kontrol puntua bai online izango diez, bai, horrek tokon zailtasunarekin eta guretzat izan dan aldaketarekin eta lanarekin, bai, baina eta galderia ez, eta gure galderia behi da, eta eta irailean zer, ez, Aimarrek horren inguruan galdetzen du baita. Irailean ezin du aurreikusi zer gertatuko dan, gugaz, gabit, eszenarixo guztiak aurreikusi. Ia da, eta oin ezagutzueten moruan gure eredua gertutasunean oinarritzen da, beraz, gertutasuna da presentzialtasuna, baina egia da, bermatu behar gauena da, osasun baldintzak betetzen diena, orduen oso zaila da, segun eta zelan evoluzionatzen dagoen, oso zaila izango da, kurtso guztietan dau maientzat, presentzialtasuna bermatzia. Orduen, gabitz eszenarixo ezberdinekin lanian, izelikiela online totala, presentziala totala, edo hibrido. Orduen, gube ez dakigu, orduen, ezin du gehiago aurreratu, lasai egoteko gazela prestatuta danerako, jarraitzeko egoera honetara, eta algauen einean, bidiak eta euren dokumentatzen zuena jarraituaz, eta aldenian presentzialtasuna deko eta bermatzeko, eta beste lan, utzi arte online jarraituko hibriduan erosate uzkuena. Hane galdetzen dago jente asko usten aldun gradua. Suposatzen den baja egidala. Ze galdetzen duzu, bajagatik edo errepikatu eta barragatik. Erantzute dut bizai. Baja oso gutxi ukiten du normalien. Bat, urtian, bi, errepikatuta. Errepikatuta utzi ez. Zasen nahi dut, errepikatu eta utzi, portzentai oso baju bat da. Errepikatu, segun eta kurtzoa. Eukidu, berrogei taldeko, berrogeiko talde bat bost errepikatzaiekin, eta urtengoan adibidez, izen zan gutxi gora bera, irurogei bat, irurogeita piku bat, eta egon zin 10 errepikatzaile. Baina gero errepikatzaile horrek, errepikatu iten dago eta jarraitu iten dago euren ibilbidea, esan nahi dut, ez dago lagatzen, oso portzentai bajuak lagatzen dago antolakuntzako gradua. Eta beste oso portzentai txiki batek iten dago lan noixian behin, aldatu, ez? Ez ja guztetan antolakuntzako gradua. Aunque hor nia kurba kritikoa izaten, ez nahi dut. Erabaki zeinke aldatzia, baina lehengoko mailan adibidez antolakuntzako lehengoko mailan ikusiko duzue eta ikasketa plana ikusten baduzue, portzentai oso altu bat ikasgai basikoak eta teknikoak didez, matematikak, fizikak, horrek oinarritzen dago dibujuak, kimikak, benetan antolakuntzako ezagutzak eta erramintzak eta metodologia bigarren mailatik aurrera hasten di. Nik antolakuntzako graduan esango notuen jente oso gutxi izten da. Ziarrak galdetzen du klaseen ordutegiagatik, lehen. Lehengoko mailan goizeko 7:45 ordu batetara, bigarren mailan ordu batak eta 4:06, hirugarren maila lehengoko maila moruan, 7:45 ordu batak, eta laugarren mailako 2 hilabete horretan ordu batak eta 4:06. Beste galderarik? Gehiago, lan agorez jatuko diruten. Hanek ebaluazioan inguruan, zelan baloratzen da, soilik azterketekin? Erik asko, porque hori da, esan kontau beharko neukien gauza bat eta ez dut kontau. Gure eredua da, gure ebaluazioa jarraia da, orduen, gure hezkuntza eredua oinarritzen da esfortzuan. Zesan nahi dago esfortzuan, kalkulatzen gau 10 CTS semestreko.
CTS bakoitza 25 ordu, vale? Orduen biderkatzen gaba gau, 30 CTS semestreko bider 25 horrek die egin beharreko esfortzu maila ordutara pasatu. Hori zatitzen bagau, ikusiko zuen nora noian, Hori zatitzen bagau, zenbat ikas egun da zen, geratuko jatzuena da, egunian sartu behar diesela 8 bai? 5 ordu klasian eta 3 etxe. Ez die 3 fijuak, baizik eta segun eta pertsonia sartuko gehiago, gutxio, ero gure da, bale? Horrekin esan nahi dutzuetena da, gure ebaluazioa izango da jarraia. Ikusiko zu irailean hasi eta hortik 3 astetara lehenengoko kontrol puntu, lan, entrega gai eta abarrak eukiko duzu. Vale? Eta gero eukiko duzuena da kontrol puntu, ero entrega gai kalifikatzen den entrega gai bakoitzeko eukiko duzuena da errekuperatzea. Nik ez dugu azterketa final. Bai? Ikusiko duzu ez, eukiko gaula kalifikatzen sistema ezberdinak. Kontrol puntu bitartez, lan bitartez, eta abarren bitartez. Bai? Horrek ze exigitzen da, exigitzen dauena da, esfortzu mailako, esfortzua era jarraian izati. Vale? Esprinak hemen ez daue asko soluzionak. Zergatik, pues porque esprinetara ohituta egoten bazaie, normalian azken ordutako gauzetara, normalian zer gertatuko gatu, igual kontrol punturen bat ez dut gainditzen eta egin behar dut horren ez jaturteten. Jaturtengo. Horren kontrol puntuaren errekuperaketa, bai, eta bitartian eukiko dut beste entregai batzuk eta gainera eukiko dut beste kontrol puntua. Orduen, melodia ondi xeiken da. Bai, orduen, ez da azterketa finalik egongo die kalifikazio puntu ezberdin pilo bat, horrek exigiruko dutzuena da, esfortzu maila jarrai bat itik. Bai? Horrek bebai esan nahi dut, eukiko duzuela aukera gehiago, gai ero ikasgai hori gainditzeko. Itxane horrekin erantzu dut. Baietz esaten da, eskerrik asko zurian. Zuri. Gehiago. Aldera gehiago. Diziz jatokurritzen gehiago nagoren. Nik ere, uste honetik apurtzu bat apaitu dugula. Zakit. Frogak, baita apatu dugu atzerrian egonaldiak iteko aukera. Uneko geta bosta doi esila. Ez dut esan ranking bitartiz izeten da, bale? Normalian, jente portzentaio altu batek gure dugu atzerrira patia, bai? Zertan oinarritzen gana eroselan hartzen gau erabaki hori, da, unibertsitatera sartzen zaien momentutik daukotuen notak gehi beste gauza bat. Bale? Orduen egongo da ranking bat, eta ranking horretan lehenengokuak aukeratuko dago nora gure dagoen jatia, eta bale? Orduen, nota gehi, adibidez ingeles maila edo beste atitude ero ezaugarri bat. Vale? Akordatu minaz, dautxen zen. Apur bat tanetik komentau dugu. Zanimatzia, bai. Ez dakit holan itxi, ez dakit horrekin deklarazio nahikoa daukotzuen, ez dakit agurtu, ez dakit... Ez, igual dual zigiluarena komentatu duzu? Zigiluarena ez. A ber, ikusiko duzu bigarren mailan agertzen den transparentzian agertzen zen LIP, lan ikaste partekatzea eta duala, bale? Duala da Eusko Jaurlaritzak emuten dagoen zigilu bat, bai? Da ikasleen portzentei batentzat eta zigilu horrek zigilu hori jasotzeko egon bida. Ikasle bat lan ikaste partekatzea ero lanian, bigarren mailan, hirugarren maila eta proiektua enpresan egiten, bale? Baldin eta baldintza horrek gertatzen badiez, bigarren maila, izenda aukeratua dual zigilurako. Egon da bigarren maila, hirugarren maila eta laugarren mailan proiektua egin dago enpresan, bere tituluan agertuko jakola izen dala antolakuntzako ingenerua dualera. Orden izango da, Eusko Jaurlaritzak emuten dagoen zigilu bat, non esaten dagoen indozula zure karreria, zure gradua, zure ingenitzako antolakuntzako gradua, eta hori guztia indozu lanian zazen bitarte. Lan ikaste partekatzeak dabilena eta ez dagoena dual zigiluan sartuta, gertuko jatonakona da lan ikaste partekatzean indauela
bueno, bain dauela karrera guztia, baina ez daukiko zikilu hori. Ahaztu jat esatia, lan ikaste partekatzean, dabilen pertsonai errekonizitzen jako kreditua, bale? Ikusten baduzu eta kotiletan baduzu gero web horrian ero ikasketa planian, bigarren mailan optati bat da lan ikaste partekatzea. Horrek zesan nahi da, lan ikaste partekatzean dagoen pertsona horrek ikasgai hori errekonozituta eukiko leukiela eta ez hauela enbeharko optati hori, bale? Bigarren mailan diez 3 ECTS, eta bigarren mailan di 3 ECTS hori da, hirugarren mailan diez 4,5 ECTS, bale? Eta horrek lan egoteagatik optatiba hori errekonozituta eukiko zuzu. Bai, igual dualana esan dezakegu baita duela iten konprometitzen dana injardula lan ikaste partekatzea bigarren maila osoan, hirugarrena eta proiektuan, eta behar bada atzerrira ezin dela joan. Ez? Horrek ibilbide bat eta ero bestea argi behar dela batzutan. Hori da, bai gertatu likena da, hirugarren mailan atzerrira joatia nahi dagoenak, eta gure daunak dual zigilua edukitzia, ez dela kompatiblia. Izango litzateke kompatiblia, baldin eta logarren mailan faten bazai eta proiektua lanian iten baduzue atzerrian. Baina nahi dagoenak ikasten pan hirugarren mailan, hori eten semestre horretan ezingo zuen lanin, atzerrian ezin gaulako egin lan ikaste partekatzea ero duala. Orduan, zer gertatuko litzateke, dual zigilu hori ez zuela jasoko. Askotan esaten gauena da, eukiten baduzue asmua, atzerrira pateko mesedez ez parte hartu dual zigilurako, porque egongo zitzien beste ikasle batei lekua hartzen. Orduan, eukiten baduzue buruan atzerrira patia eta gaina duala eukitia, jakin deizuen ezinezkoa dela, edo bata edo bestia. Zergatik, dual zigilua eukitzeko ezigiluten dagoena da bigarren maila, hirugarren maila eta laugarren maila lanian pasatzen, bale? Hirugarren mailan kanpora doiena lehengoko semestrean ez dauka aukerarik hori. Izango zen posible atzerrira patia laugarren mailan, baina proiektuak. Bigarren maila egiten duzu lanian, hirugarren maila laugarren maila posible izango. Ez dakit beste zalantzarik, zer egiten zaizue, azkenengo komentatu dugun honekin, edo beste gauzarekin, otuta. Animau. Danarri. Komentatzia, beste edozi momentutan eukitzen mozu zalantza, ero gure badozu hori tia. Aldu ikusiko zu hor kontaktu guztiak zela web horri aldian, aldu e-mail bat, eta garriko zu kontaktuan, bale? Espada nerekin izango da gorkakin. Eta saiatuko gara argitzen zalantza guzti horri, bale? Horregatik saiago. Bale, bueno, espadas galdera, azkeneko aukera galdera egiteko, beste lan, espadas galdera gehiago, eskerrak ematia, bai? Mondragon Unibertsitateko ingenieritzako ateireki arraro honeitara etortzeagatik, ez gazen apate bitxuta, baina, bueno, autokatzen da eta hau ingu, bale? Orduen eskerrik asko eta ondo jarraitu, bale? Eskerrik asko.